bikoteak trukatzeko festak antolatzen ditu. Bikoteak trukatzeko festak. Eta enpresa horretako kide da, finantza arduraduna, Laura Álvarez. Arratsaldeon, Laura. Arratsaldeon. Zer moduz, ondo? Bai, oso ondo. Enpresa berria da, ez? Basque Big Swinger Party. Hori da. Ja. Eta pentsatzen dut enpresa hau sortu duzuela, beharra ikusi duzuelako. Bai, pentsatu dugu, interesgarria dela. Eta, bueno, hemen gaude. Hemen zaudete, eta gainera ja festa antolatu duzu, eta hurrengo asteburuan 2 eguneko festa dago. Hori da. Ja. Ostirala eta larunbatean. Finantza arduraduna zara. Bai, hori da. Ja. Eta enpresa berria da. Bai, hilabete bat, daka, bai. Hilabete bat dauka, eta ia festa antolatu duzue, eta paperak behiratu behar dituz, festa datorren larun batean. Ostiralean eta larun batean. Ostiralean eta larun batean. Bai, bi festa dira. Bai, ostiralean heterosexualentzako festa dago. Hori da. Ja, eta larun batean homosexualentzako festa. Bai. Ja, eta ze festa da? Bueno, swinger festa bat da, festa, esan dezakegu, festa normala, musikakin, edariekin, eta oitako gauzak, baina jendea bukatzen du festa, nahi duen bezala. Beraien, bikoteak juten dira normalean, eta beraien artean, truke egiten dute, eta, koitzak daka bere mugak mundu hontan. Norbera jartzen ditu bere mugak, baina garbi dago ona joaten denak, badaki zertara dijoan. Badaki zertara doan, hemen sorpresarik ez dago, hemen apuntatzen da, eta gero, norbera ikusiko du zer egiten duen, edo bikote bakoitza ikusiko du zer egiten duen, baina badaki trukeak gerta litezkeela. Bai, hori da. Bikoteka doaz, ez da? Bikoteka. Bai, bai. Zure kabuz joan. Baita... Trukatzeko aukerarko. Claro, osea, materia aukerarko. Materia sale lako. Sukalderako, zeinek kozina nobetu egin, lastan hori. Bikoteka joan behar zara, hori berri Alegia, solteroak ezin du bakarrik joan. Solteroak edo dena delakoak. Baita ere deitu dute. Eta egiten duguna da, bikotekatu. Hori da. Ja. Zemat pagatu behar da? 235 euro bikote bakoitzak, Bikote bakoitzak 200... Eta bada dirua. Eta instalazio daukazue? Eta zer da horren barne? Prezio horren barne, zer dago? Sarrera bakarrik. Gero, Basque Big Swinger Party egiten duna da, eskaintzen du, edariak, catering zerbitzu bat, eta baita daude preservatiboak, eta higiene pertsonalako gauzak, baitako gauzak. Gelak, ere bai. Baita noski bai. Izango dira, ez? David, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, David, ondo? Ondo, zabarko. Anima duta, zu gizera eman duzu, ez? Bai, izan eman dut, eta mango nahiz, nire emaztearek. Zure emaztearekin joango zara? Bai. Ja, eta dirua pagatu duzu, eta... Bai, ja, dana itxita da. Ja, itxita haukazue, ja. Bai. Eta lehen da beziko aldia duzue, edo...? Ez, ja, gure, uste dut, posgarren aldia. Bai? Bai. Da, barrez esate duzu? Bai, lotak egin da beta. Ja, David, nibi oso berrian naiz honetan, orduan, lagundu pitin bat. Orduan, zu emazte eta biok, ez? Apuntatu zaete festa honetara, eta nola da kontua, datorren ostiralean joango zarete? Ja, eta? Eta, hoxe da, nola, nola zango nuke, zudarun batetan, gauan, atezentzea eta taberna edo batera jatentzea. Ja, bai. Azteko, olakoa da. Bai, lehen da bizi, taberna batera joango baina bezala, ez? Bale. Bai. Konforme, ja. Gero, pero... Ritual bat berdina da, aztentzeak zeratzen, nahi bazu, dantzatzen, eta jenderekin egizketan. Ja. Gero, interesa batzu, zer egiteko zenbaitekin, proposatzen duzu, eta berotzen azten da, azkenien, Ja.
Ja, beraz, mundu guztiak badaki zertara doan, eta orduan badakira, behintzat hori irabazita daukagu. Ez? Vale. Ja. Bai. Eta zuke aldez aurretik zure emazterekin hitz egin daukazu, edo bion artean hitz egin da izango duzu ez, zen nahi duzuen? Bai, hori beti. Zer bestela? Ja. Hitz egin genuen, zer nahi genuenaz. Bai. Eta, bueno, bera zantzian, guztoko azala, beste neska batekin egotea, eta guk irukoteak egin dugu beti. Ikote aldaketa. Ja, alegia zu festa, biok, festa honetara zoazte, beste emakume batekin oheratzen. Ez? Ez? Beste, bai. beste, bai, zuen kontua hori da, ez? Bai, hori da. Ja. Bai, galdera bat, Arantxa Aldalurrek hemen galdera bat dauka. Hor, bikote batekin trukatzen da edo bakoitza beraldetik jutia badauka? No, katu? Hau da, bikote batez, eta truke egin behar du bikote batekin, hau da, heterosexuala balimadia emakumea beste gizonakin, eta gizona bestaren andriakin, eoin daiteke gizona porai, eta andria porai. Bai. Oso zagoela da. Hola da, libre da. Bai, libre. Ez pentsa, bikote batek, nahi dula batekin, da bestia joa, nahi etzat gustatzen tokatzen. Libre da, baina David, baina zuek hitz egin duzu, emazteak eta biok, eta beste emakume batekin biok. Izan nahi duzue festa. Bai, ja. Baina, zure emaztea beste mutil batekin joaten bada, adibidez, bai? Hace festa. No, saiatuko nahi beste gauza txon bat bilatzea. Saiatuko nahi zela beste gauza bat bilatzea festan, Ja. Beste... Ja. Ja. Beraz, edozein gauza gerta liteke, ez? Bai. Ja. Baina, eske hor... Zer, Iro, zer? Davidek esan dugu, irukotie. Baina orduan, hor, laugarrena geratu da, bape barik. Ja, David. Hori, Eta laugarrena, beste mutila? Beste mutila, nire kasuetan, batzutan, egon da, bilatzen, eta beste batzutan, eta txakaretan, eta beste leku batean geratzen da. Ja, haizu, David, bromak aparte utzita, hau bikotean oso ondo hitz egin beharreko zerbait izango da, ez? Bai. Gauza hau, oso ondo egin behar da. Aldez aurretik. Bai. Ez zarete sekula aserretu, horlako festa batean, zuk esan diguzu, 5. aldia duzuela. Sekula ez zaizue pasa... Nola? Ez zarete behin ere aserretu, zure emaztea eta biok? Tema hontaz? Ez. Ja. Ez, baina gerta liteke, ez? Batek gauza bat nahi izatea, besteak beste bat... Edo zer da gipanik, zure emaztea beste batekin, ez? Ez, hori... Lehenengo zizkete, hitz egiten da. Ja. Jaja. Ba, oso ondo. Animauta orduan, Datorren ostialerako. Bai, animauta, bai. Ba... David, hemen Iro, zer? Piskat karu iztok? Piskat, garestia ez da piskat hori? Garestia? Bueno, seguretasun da garestia. Beste batzuk gastatzen dute dirua, igual, 1.000 euro egun batian futbol partiduari ikusteko. Hau, bion artean, ez da nahiko garestia, Ja. Bakik ez kontuetan, guzti euskero... Da hori normalin guzti jok eta... Adilarekin ez da sentatzen. Karo, urtelikek, David! Bai, esan? Ba, ondo pasa, David. Ia esker eta markatu, oso gaizki entzuten ari nahi. Oso gaizki entzuten ari zara. Ja, balasa. Bai. Guk oso ondo entzun dugu zurea. Eta, tira, baitze ingo dugu beste batean, nola joaten zaizuen. Zu joan zaren festa guztietan, azkenean lortu duzue nahi zenutena? Ez. Ze batzuetan gertatuko da, ez? Festa batera joan, eta esan, de dio, ez dago gure gustokorik. Hori da.
Ja. Ondo pasa, suerte. Ba, eskerrik asko. Zuri. Venga. Aio. Laura, bai. festa honetara, maskara batekin joan behar da, edo nola da? Bueno, guk jartzen ditugu maskarak, bai. Jendea iristerakoan ematen diegu maskara bat eta jartzen dute. Hoi da. Eta nizken du? Ba, beraiek nahi dutenean. Nahi duten, bakitzak. Bai. Horrela misterio gehiago? Hoi, morbo gehiago. Morbo gehiago. Eta lotxatia baldin batzea, laguntzen du, baita. Flash handiagoa baita ez? Flasha ere hartzea daukazu, ja, erdi maite mintzen da, kareta kendu eta zer da hau. Maite mindu hitza hori Gustatzen, bai. Festa toki politi batean izango da, edo? Bai. Sekretua da, ez Bai, duzu sekretua esaten, da, hori... baina leku dotorea da, bai. Leku dotorea da. Bai. Ja. Bai. Ani Gipuzkoan. Bai, Donostian. Donostian, bai, Fabian. Baina etor zaitezke, Bai, zalantzarik gabe. ez da. Ez dakit tokirik badaukaten. Zemat lagunentzako tokia daukazue? Ba, hasieran pentsatu genuen 15 bikotentzako, baina, bueno, bikote kopurua hunditu dugu eta 25. 25 bikote. Ja, baina itxita daukazue ja? Ja, bete da? Oraindik ez, bueno, jendea deitu dut, jende asko apuntatu da, baina guk bidaltzen dugu, bueno, apuntatzen den jendeari bidaltzen diogu formulario bat. Eta orduan jakiteko nolakoa den bakoitzak, eta orduan egiten duguna da, jende alkartzen deguna beraien gustokoak izateko. Ja, baina formulario zaharra jo galetzen zuen. Bueno, gutxi gora bera, bueno, galdetzen diogu bere gustoak. Bere gusto sexualak. Nolakoak diren fisikoki. Altuera, adina, baita ze gustatzen zaie, eskaltzeko, jateko, erateko, gero eta datu gehiago jakiteko bakoitzantzat. Eta orduan, saiatzen gera, kompatibilitatea bilatzen. Jende ere kanpoan uzten duzu. Bai, geratu daiteke, bai. Bai. Ez etzik eman behar duzu noiz bait? Bueno, oraingoz ez dugu eman, baina, bueno. Iro, zer jakin nahi duk? Adinen kontua aipatu duzu, da ze adinetako jentia apuntetan da, gutxi gora bera? Esan dezaket gazteak ez dirala. Bueno, orokorrean swingerra praktikatzen dutena, ja direla bikotea, bueno, ez, desesperatuak ez, baina igual ja 40 urte baino gehiago dituztena. Alegia, bikote esperientzia edo eskarmentu luze xamarra dutenak, eta beste zerbaiten bila dabiltzanak, edo bikotea aberastu nahian, edo zarrak epanik, ez? Bai. Eta programa zein da? Heltzen dira eta musika, jokuak, ilusionismo, kendu los 7 velos... Anfitroi bat dago. Eta, bueno, jendea, festa arratsaldeko 8:00 hasten da, eta, bueno, jendea juten da, eta, bueno, catering zerbitzua dakagu, musika, eta, bueno, hasieran, jendea hitz egiten dute beraien artean, eta, bueno, gero ja pasatzen dana da, pasatuko dana, eta goizeko 5 arte. Berotze prozesu, goizeko 5 ospa? Bai. Kanpora. Bakoitzak bere etxera. Bai, Bai. Segurtasun arazorik eta ukiuzue? Bueno, segurtasun arazoa zer egiten? Bai, oita. Bueno, bat-emate... Hori, gehiagi moske moskotzen horik, bada. Gero, gehiagi den daudelako, eta azken bat-eman moske horik, azken baten jai bat, eta... Segurtasun pribatua dakagu. Pertsona bat dago, eta, bueno, pentsatu dugu, lehendabizi, festara bakarrikan sartzeko jendea, ordaindu duen jendea. Eta gero, zer pasatzen baldin badu, hor dago pertsona hori, eta, espero dugu zer pasatzea, baina, Hemen, segurako zala parta sortu zu. Gure lanean aste honetan kafean ez da gai hori komentatu da, eta nik uste toki askotan bai. Komentatu nola komentatu duzu, Ike inguke bai ala ez edo sortu da. Hora azten da elkarrizketa, eta, bueno, galdera zen, nondik hartu ez, beste tokitan asko egiten da, eta hemen nobeda da, edo ez dakit ez? Bueno, esateko, ideia lagun batena izan zen, eta, ez dakit ze pasatu zitzaion burutik, baina, ikusi genuen, hemen ez egola horrelakorik, eta orduan,
pentsatu Beste genuen. tokitan ba... Bai, Madrilen adibidez. Hemen Euskadin uste dut, bueno, Bilbon daudela, baina lokalak. Eta guk egiten duguna ez da hori, desberdina da. Egun bateko festa da. Bai. Argazkirik eta eskatzen duzu, Ez. Ez. Ja. Eta barruan igual debekatuta dago argazkirik ateratzea. Diotez? Bueno, gaina, mobilak debekatuta daude, jendea ezin du sartu mobilak. Pribatizadea erabatekoa izan behar delako. Utzi behar dute, bueno. Aldal urtze, tentatzen honek edo... Ez, ni ez. ez? Hombre, niretzat ondo da aukerak egotia eta norberak aukeratzea, baina niretzat ez da egiten. Bueno, hau azken baten... Aukera bat da, Bai, aukera bat da, kartak ondo erakusten die, guzurtan ibili baino bada. Hori bai. Gu sartxu gaia eta... Bikotea dos badago, ez da? Noa zartxoa zaetela. Bueno, gu, ez da. Ja. Bai, bueno, nik uste dut, seme alabak eta dauk esan jentia hau pixkat gogorra itzen jako, pixkat. Neure ustez, baina, bueno, izenlik, Ba, ohitura kontua izango duk, ez, Iro? Bai. Seguru horra doazen batek baino gehiago, seme alabak baituztela, edo? Bai, eukingo juek. Gehienek seguro, guraso dira. Aha. Eta pixkatia nekatuta, nonbait. Ja, eta soziologia eginez, zuen lantokian da, ze komentatu duzu, jendeak ze irizten dio? Bai, nobeda da, horritasuna, eta ekizer. Bueno, dena kontatzen, pixka tola zaila egiten zaino jendeari hor ikustea, baina, bueno, dena kuriosia ere sortzen zitzaien asuntoekin. Ja. Hor badago ingrediente bitxia, ez? Zein da ingrediente osagai bitxia? Zeure buruarekin oso ulerkorra zara eta gustadakizuke beste bat, baina zeure bikotea ekideari beste lerdo hori gustatzea ez duzu hain ondo enkajatzen. Eta hori oso barruan dara magu, hori ADN-ean sartuta daukagu. Beraz hori onartzea, bueno, perfecto, bikote zibilizatuak baldin badagoz, eta horretarako gustora, presta badaude. Ja, baina, ametsak denok egiten ditugu, ez? Eta denok izaten ditugu amets... Fantasiak. Fantasiak, eta fantasiak... Bai, hor gauza bat hau nik ez dutena. Ze ez dugu lertzen, Iro? Ba, irukote bat, esan dau, bera juten dela... Hori Davidek, eta bere emazteak. Horrekin gelditu da. Baina irukote bat formetako... Ba, uste dut, €100 ez da bela falta egiten. Dino nik. €100 nik uste karu dela. Ez da. Nik uste karu dela. Eta ja, geizki ateratzen bada, zer esanik ez. Ba, bai, ezke gainera, ezke salike pixkat gauza klasista bat dala, no? Aberatzen gauza izelik hau. Ez da karua, Gau oso baten bikote birentzako, olako jai antolatua, leku pribatu batean, jakiten ez dana. Gauza esklusiboa delako, Iro. Ziurtasun pertsona ere badaukazu, orduan... Ba, bueno, ena segunda, ez dakit. Horretan etxe dugunagatik, ez da? Hau da zuek antolatzen duzuen lehendabizikoa, Laura, eta pentsatzekoa da, gero gehiago antolatzeko... Gustatuko litzaiguke, bai. Gustatuko litzaizuek, ez? Bask, big party du izena zuen. Swinger. Ja, bai, beti swinger hori azten zait. Swinger da hori, bikotekidea trukatzen duena. Eta honetarako sortu duzuen presa hau? Bai. Bai, gauza hauek antolatzeko, eta... Ba, hau, azken baten, lehen, banan urtetan gendun, ligetan ero, da oin, bikotea urtetan duzu ligetan, da jazta. Horrela hartu biko da, ez da? Bai, natural. Bai, lehen, bakarrik bizena, bakarrik urtetan dau ligetan, eta bikoteaz bizidana, bikoteaz urtetan dau ligetan, da, zoze jausten bada, bizien guztoku ero bada, jazta. Baina, Iro, zenbat bikote egiten dira, zenbat bikote eta harreman sortzen diren interneten bidez. Ba, hori beste. Eso es, baina ikaragarria da. Gaur egun abanikoa erabat irekita dago. Edo zelango... Baina guri, niri adibidez hori ezetu gabeko persona bat, maite mintzea, interneten bitartez da... Ez da maite mintzea, da kontaktoa. Baina igori ondo ulertzen du, eske nik... Kosta. Kosta, baina errespetatu. Gu horrela ez ginen izan da, guri hola nesuan izan da... Ez dakit, iten jatan niri hori, zer da hau? Ja, baina honela du mundua. Bai. Nei, emakume batek baino gehiago esan ziatek, irekin maite minuta daudela, telebizioan ikuste autenetik. Bueno, baina...
Berandu jabixek. Segura ez du berandu, Segura ez du berandu. Hori ere egia da. Da, tira, ire bikotekidearekin hitz egin dezakek, eta... Baina, sartenaz huizekia. Aizue, gai agortxe dago, joeran izango da toki batzuetan edo ez, Donostian antolatu zuen festa hau, eta aitzakia polita izan liteke gaur gauean bikotekidearekin hizketa egiteko. Aizu, prestalgeundeke horrelako festa batean parte hartzeko, eta parte hartzekotan ze eskatuko genuke edo zeren bila joango zinateke, Eta hortik aurrera, esperientziak itxikagarri berri baten bila, bai, baina, pentsatzen bikote batzuetan, segurago ez da bida sor litekela hor gauean. Bai. Haze festa. Haze festa, eta ziur nao gizonek nahiago dutela hori emakume baino. Eta arriskatu egiten ari naiz. Bai. Baina uste dute gizonen nahiago dutela hori, hau da, gizonen artean onarpen gehiago dagoela emakumeen artean baino. Elutxe ingo dugu estadistika atera, nahi ez dit grazik egiten. Nik nahi dutena... Eustati esango diogu urrena egiteko ikerketa hori. Zemat pareja doiez? 25? 25, bai. 25 bikote, bueno, nahiko nuke jakin, resultau. A ver, zemat ondo urretik. Emaitzak, ez da? Emaitzak. Ergi bat, Laura Álvarez. Bere betan, eskerrik asko. Zuri.